Bestalde, 24an Euskal Herriko Laborantza Ganbarak formakuntza antolatu du aldatze aldizkatze dinamikoaren teknika berritzailea menperatzen eta horien ondorioak neurtzen ikasteko. Sargaien murrizketa, lurzoruaren hobetzea, elikaduraren autonomia, horren barruan sartzen den eta ulertzen da belarren mankortasuna, kanpoko erosketen murrizketa eta beste hainbat kontu. Manue Bonus agronomia aholkulariak emango du formazioa eta Euskal Herriko Laborantza Ganbararen egoitzan izango da, esan bezala, 24an. Honekin entzule asko luzatu gabe, itxi egingo dugu Gelditu Makinak saioa. Gehiago erantzun nahiko zenukela? Ez dago arazorik. Datorren astean ere hemen txelkartuko gara. Ea ba, ongi bizi. Narkitzen dinagu kubitxeta Kongeladore mehin Germanio horretan Hego Euskal Herriko hiriburuetan elkarretaratzeak gauzatu dituzte sindikatuek Palestinaren aldeko elkartasuna adierazteko. Bilbo, Donostia, Gasteiz eta Iruñan elkartu dira Gernika Palestina herri ekimenaren deialdiari erantzun diotelarik. Espainiako gobernuari Israelekin harreman komertzialak eteteko deialdia plazaratu diote beste behin ere. Gure azkeneko interpelazioa langile klaseari, sindikalgintzari eta nazioarteko sindikalintzari. Presionatu ditzagun, aktibatu ditzagun gure eskura ditugun presio mekanismo guztiak nazioarteko komunitatea presionatzeko behingoagatik konponbide integral baterako negoziaketak abiatzeko, Palestina libre bat bermatzeko eta preso eta ieslari palestinarrak behingoagatik beraien etxean libre eta aske egoteko. Gaur hemendik ere aipatu den bezala, Hasan Al-Khatib laguna gogoratu nahi dugu. Gernika Palestinaren laguna marrazkilaria atzo Israelen bombak erail zuten 10 pertsonekin batera eta berak hainbat aldiz Gernika Palestinaren deialdiak eta Euskal Herrian egiten ziren mobilizazio eta deialdiak Palestinan zehar eta mundu osoan zehar zabaltzen zituen. Eta gaur hemendik gure omenalditxo bat eskaini nahi diogu. Milaka herritar gerturatu ziren pasaden larunbatean Gernikara Urdaibaien aurreikusitako Guggenheimen makroproiektuaren inguruko gaitzespen argia islatzeko asmoz. Guggenheim Urdaibai Stop plataformak antolatu zuen manifestazioa eta herritarren hitza eta parte hartzea aintzat hartu behar dela azpimarratu zuten bertako kideek. Eskualdeko etorkizunari begira, behar dugulako zerotik hasi ganorazko diagnostiko bat egin eta herritarron hitza eta parte hartzea aintzat hartu. 21. mendean bagaude, ja zita ez da, eta sasoia da gobernantza deliberatibo bateri bidea emoteko aintzat hartuz ere biosfera reserva batetan gaudela. Izan ere diseinatuta daudelako jasangarritasunean proiektuak eta garatzeko, ez da? Eta batez ere gobernantza eredu berriak jorratzeko. Arrazakeria instituzionalaren aurkako ekimenak erregistratu ditu EH Bilduk Gasteizko Legebiltzarrean, Iruñeko parlamentuan, baita Estrasburgon dagoen Europar Batasuneko parlamentuan ere. Euskal Koalizio Subiranistak Europa mailan deportazio zentroak ezartzeko proposamenaren inguruko kezka azaldu duela. Eusko Jaurlaritzak lehen aldiz onartu du Bizkaiko eta Arabako ambulantziak kudeatzen dituen Lapao enpresak Osakidetzarekin dituen kontratuei uko egin nahi diela. Lorea Bilbao Osasun Saileko Administrazio eta Finantzak eta Sailburuordeak baieztatu du Kataluniako enpresak ez duela kontratuarekin jarraitzeko intentziorik
eta horren berri eman diola gobernuari azken bileretan. Horiek horrela, ambulantziak kudeatzeko beste enpresa bat kontratatzeko prozedura abiatu du Jaurlaritzak. Azaroaren 30erako nahi du beste kontratu hori adjudikatzea. Arratsaldeon eta ongi etorri, EH Bilduk giza eskubideen aldeko ekimenak erregistratu ditu Gasteizko, Iruñeko eta Estrasburgoko erabaki ganberetan. Koalizio sobiranistak Europa mailan ezartzea proposatu den deportazio zentroen inguruko kezka agertu du, arrazismo instituzionala islatzen dutela azalduz. Zentro hauek ultraeskuinak migrazioaren inguruan dituen planen barne daude eta Italiako gobernuak adibidez ireki du bat jada Albanian. Euskal Herria Bilduk eta Europar Parlamentuko Ezkerraren taldeak uste dugu talde ultraeskuindarren zuritze onartezinaren aurrean gaudela. Honek suposatzen du besteak beste Europak ontzat ematea asilo eskatzaileak deportatzeko praktikak eta bidean dauden beste gehiegikeria batzuk aurki indarrean sartuko delako migrazio eta asilorako itun Europar berria. Dudarik gabe, ultraeskuinari aurre egin behar zaio, bai Europan zein Euskal Herrian ere. EH Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik azaldu du kartzelan preso politikorik ez egotea bizikidetzarako etorkizuneko inbertsio bat dela. Radio Euskadin egindako elkarrizketa batean gizarteari eskatu dio apustu egin dezala ahalegin bat egitearen alde ulertzeko euskal presoen arazoaren konponbideak lagundu egingo duela bizikidetzan biktimen memoria lantzeak bezala. Eusko Alderdi Jeltzalearen lurralde zuzendaritza exekutiboak berritzeko prozesuak aurrera diraute. Bizkai eta Araba buru batzarreko arduradunek jakinarazi dute pasaden asteetan zehar ez dutela agintaldia errepikatuko eta ostiralean Joseba Egibarrek Gipuzkoako buru batzarreko arduradunak ere adierazi zuen ez dela postu horretara berriz aurkeztuko. Datorren azaroaren 23 eta 24an amaituko da erabakitze prozesua. EH Bildu ere berrikuntza prozesuan murgilduta dabil. Hainbat bilera egin dituzte talde sobiranistako kideek azken garaietan ponentzia politiko berriaren inguruko argibideak ezartzeko asmoz eta datorren abenduaren 21ean itxiko dute beronen bidea. Koalizioak ere zuzendaritza organoa berrituko du 3. kongresuan 2025ko otsailaren 8an. Ipar Euskal Herriari dagokionez, Euskal Hirigune Elkargoa gainditu eta erakunde berri bat ezartzeko bidea martxan da. Botere gehiagorako instituzio bat eratzea da hainbaten ideia. Euskal Herria baik datorren azaroaren amaierarako planteatuko du egitura berri baterako proposamena. Erraldaketa soziala eta gure komunitatearen egituraketa indartzeko garaia da. EH Bildu eta EH Bairentzat gure naziotasunaren aldarrikapena lau haizetara zabaltzea lehentasunezkoa izanen da ondoko hilabeteetan. Eta uste dugu herri gisa egin behar dugula. Ahalik eta indar gehienak metatuz eta herritarrak aktibitatuz bide horretan.
Palestinaren aldeko elkarretaratzea gauzatu dituzte gaur goizean sindikatuek Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Iruñeko kontzentrazioan izan da Irun Errejana. Euskadiko eta Nafarroko sindikatu guztiek bat egin dute Gernika Palestinak egin duen deialdiarekin lehenengo aldiz. Hego Euskal Herriko hiriburu ezberdinetan egindako mobilizazioekin. Beste behin, dei egin dute Espainiako gobernuari harreman komertzialak eteteko eta suetena eskatu dute. Gernika Palestina ekimenan, Mahasen Al-Hatib gaztearen heriotza salatu dute Israelek Jabalian, Gazako iparraldean egindako eraso batean. Ilustratzaile palestinarronek eskerrak eman zizkion Euskal Herriari orain arte egindako mobilizazioengatik eta kolaboratzailea izan da. Gernika Palestina herri ekimenak luztatutako deialdiarekin bat egin dute Hego Euskal Herriko sindikatu guztiek. Eta Bilbon, Donostian, Gasteizen, Iruñan eta Tuteran mobilizatu dira Palestinaren alde eta genozidioaren aurka egiteko. Sindikatuek adierazi dutenez, Euskal erakundei eta enpresei deia luztatu diete, Israelekin dituzten harreman komertzialak eteteko, hitzetik ekintzara pasatzeko. Bilbon egindako ekitaldian, argi utzi dute Europar Batasunaren eta Amerikako Estatu Batuaren babesa duela Israelek eta honekin amaitu behar dela. Palestinak gure elkartasun osoa behar du, baina batez ere konponbide bat behar du, eta gu gaur hemen aldarrikatu nahi duguna da bide diplomatikoak zabaltzea, berehalako suetena, eta palestinarren eskubide nazionalak erdigunean jarriko dituen konponbide integral bat egotea, Palestinaren kolonizazio eta okupazioarekin amaituz. Iruñean, dei egin diet herritarrei mobilizazioekin jarrai dezaten. Gure azkeneko interpelazioa langile klaseari, sindikalgintzari eta nazioarteko sindikalgintzari. Presionatu ditzagun, aktibatu ditzagun gure eskura ditugun presio mekanismo guztiak, nazioarteko komunitatea presionatzeko bingoagatik konponbide integral baterako negoziaketak abiatzeko, Palestina libre bat bermatzeko eta preso eta ieslari palestinarrak bingoagatik beraien etxean libre eta aske egoteko. Mobilizazioetan minutu bateko isilunea egin dute Mahasen Al-Hatib ilustratzaile palestinarraren hilketa salatzeko. Gernika Palestinarekin kolaboratzailea izan zena. Gaur hemendik ere aipatu den bezala Mahasen Al-Hatib laguna gogoratu nahi dugu. Gernika Palestinaren laguna marrazkilaria atzo Israelen bombak erail zuten 10 pertsonekin batera eta berak hainbat aldiz Gernika Palestinaren deialdiak eta Euskal Herrian egiten ziren mobilizazio eta deialdiak Palestinan zehar eta mundu osoan zehar zabaltzen zituen. Eta gaur hemendik gure omenalditxo bat eskaini nahi diogu. Sindikatuek ez ezik, hezkuntzako eragileak ere batu dira ekimenera. Eta eguerdian hainbat elkarretaratze burutu dituzte ikastetxe eta unibertsitate aurrealdean. Nola nahi ere bilkurak gehientsuenak arratsaldeko 7 izan dira. 178 herrietako plazetan, besteak beste erasoak gelditzeko deia luzatu dute. Gaur hasi da Bilbon aplikazioen bitartez gizonekin harremanetan jarri eta ustez horietako 5 hil zituen gizonezkoaren aurkako 2. epaiketa. Oraingo honetan iruzurragatik auziperatu dute 2023ko urrian hilketaengatik epaitu ostean. Gehituk eta behatokiak 2. epaiketa hau gelditzea eskatu dute heriotzak ikertzeko auzia artxibatu izanagatik. Hainbat gizon hiltzea egotzi dioten gizonaren aurkako epaiketa gelditzeko eskatu du Gehittuk, izan ere iruzur delitu batengatik epaituko dute eta ez hilketa delituagatik. Euskal LGBTIQ+ behatokiak Gehittu elkartearekin batera eskatu du epaiketarik ez egiteko, Espainiako Auzitegi Konstituzionalak erabakia hartu arte. Konstituzionalak babes helegitea onartzen badu, elkarteek jakinarazi dute epaiketa errepikatu beharko dutela eta biktimek 2. biktimizazioa jasan beharko dutela. Ohar bidez adierazi dute epaitegiek eta alderdiek denbora eta baliabide materialak alferrik galduko dituztela eta horrek biktimen sufrimenduan sakontzea ekarriko duela. Zentzu horretan argi utzi dutenez, zuzeneko eta zeharkako biktimek errespetua merezi dute. Hainbat gizon hiltzea leporatuta gizonezko bat atxilotu zuten 2022ko maiatzean, iazaren aurkako lehen epaiketa hasi zuten Bizkaiko probintzia auzitegian, kasu horretan gizon bat hiltzen saiatzeagatik epaitu zuten eta 7 urte eta erdiko zigorra ezarri zioten. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak baina 10 urtera igo zuen zigorra hilketa saiakera delitua egotzita.
Oraingoan iruzur egitea egotzi diote hildako gizon baten kreditu txartel batetik 8.000 euro atera omen zituelako, eta horregatik epaituko dute gizona. Horren aurrean gehitu Euskal Herriko lesbiana, gay, bisexual, trans eta intersexualen elkarteak epaiketa gelditzeko eskatu du eta helegitea aurkeztua dauka Espainiako Auzitegi Konstituzionalean kasua berriro ireki dezaten eskatzeko. Osasun arloan, Lorea Bilbao Osasun Saileko Administrazio eta Finantzak eta Sailburu ordeak jakinarazi du Bizkaiko eta Arabako ambulantziak kudeatzeko beste enpresa bat kontratatu nahi dutela azaroaren 30erako. Onartu du gobernua ez dagoela eroso egungo zerbitzuarekin. Guggenheim Urdaibai Stop plataformak manifestazioa deitu zuen pasaden larunbaterako Gernikan, herritarrek makroproiektu horren aurkako iritzia plazaratu zezaten. Bertan izan zen milaka herritarrekin batera Xabi Alo. Milaka herritar Gernikan batu dira gaur Guggenheim Stop Urdaibai plataformak deitutako manifestazioan eta antolakuntzatik eskari zuzen agintari publikoei bihar bertan proiektu hau bideragarri bihurtzeko egiten dabiltzaten urrats administratibo eta ekonomikoak bertan bera utzi ditzatela. Milaka herritar batu dira Gernikan larun bat honetan aldarri argi batekin. Guggenheim Urdaibai Stop plataformak deitutako manifestazioak herriko kaleak zeharkatu zituen, Guggenheim Fundazioak, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritza Urdaibain eraikitzekoak diren museoaren proiektuaren aurka. Ez eta ez esaten deutzagu Guggenheim Urdaibai proiektuari. Stop eta stop esaten deutzagu Bizkaiko Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak, Espainiako gobernuak eta Guggenheim Bilbao museoaren fundazioak gure eskualdean inposatu nahi daben proiektuari. Manifestazioaren aurretik Eider Gotxi plataformako kideak salaketa herritarrek informazio falta dutela. Orduan eskatzen duguna da proiektu hau mahai gainean jarri edo mahai gainetik kendu. Gugaitik kendu desatela ja. Eta bestela jokatu behar dan moduan. Atera desatela proiektuak eduki behar dituen ingurumen txosten guztiekin, eta ikusi dezagun benetan zer dakarren proiektu honek, eta egin dezagun proiektu honen kontra, baina danok berdintasunez. Eta ez daitezela eskutatu informazio ezaren atzean. Mare urdin batek Gernikako kaleak hartu zituen egoera salatzeko eta agintariek entzun dezaten zaratatxua izan zen manifestazioa. Adar eta txalaparta doinuekin emaitu zen pasilekun eta plataformaren izenean irakurritako adierazpenean salatu dute proiektuaren helburu bakarra dela fundazio pribatu baten nahiak asetzea herritarrak prekarietatera bultzatu bitartean. Gure eskualdea etengabeko gainbera ekonomiko batean dago, eta gure etorkizunak gero eta ilunago ikusten dugu. Horri buelta emateko, zer eta turismo masifikatua bultzatzen daren makroproiektu bat inposatu nahi deuzkue. Nun eta hemen, Urdaibaiko paduretan, biosfera erreserba baten erdi-erdian. Gainera, sinezarazi nahi deuzkue, herritarrongan pentsatuta izan dabela burutazio hori. Eta horixe dela eskualdeak daukon irtenbide bakarra. Eta hildo beretik, dei zuzen agintari politikoa. Gelditu bihar bertan proiektu hau, bideragarri bihurtzeko egiten zabiltzaten urrats administratibo eta ekonomikoak. Ez alperri galdu diru gehiago etorkizunik ez daukon proiektu bat bideragarri egiten. Sekula ez da bat etorriko
herritarron eta naturaren beharrizanekin. Lurra da gure alaba, lurra da gure ama, lurra izpalur arreba, lurra da gure haurra. Eze hortzi gure lurra, gu bai gara lurra bera, lurra da gure alaba, lurra da gure ama. Manifestaziora gerturatutako hainbat herritarrek 11 telebistako kameraren aurrean ere argudiatu nahi izan zuten zergatik ez duten Guggenheim Urdaibai makroproiektua garatzerik nahi. Geure ingurue da, geure etorkizunen aldaketa handi beta, ez dakigula konbezer dan gudena informazio falta handize da. Proiektu honen kontra batu gara hemen, azkenien gure eskualdien turistifikazioan kontra itxeko, eta proiektu honek bakarrik ikuspuntu ekonomikoa ekartzen duzelako gure eskualdintzako. Gaur mundu guztiz ikusko da, zergu dauen egin Urdaibaien. Urdaibai da, geurie, da ezin jauen negozizue lau pertsonantzako ezin zezan biosfera da napurtutie. Hori ezin zezan. Dago gudu, Urdaibai dagoelez. Erreserba biotopo babestu edala, ian nora guzen alako egiten, legin ganditik gu dauie edo zer egin, eta ezin ze hau holan ezin ze izan. Ja eskualdi ez deko guzen arazoak, areagotu ingo duzela pentsetan gu etxe bizatzatan gaztiek ezin gula erosi, edo, dana dalakoa euskerien, eta pio bat guzatan, txarrera ingo duela eskualdiek pentsetan gu. Batez be, ona etorri garelako gaur, Euskal Herriak duen altzor eder bat Urdaibai padura defendatzeko. Ez dagoela inundikan inolako eskubiderik egiteko Eusko Jaurlaritzak egiten ari dauena, saltzen iruzur handi bat ezateko eta dinot Madrilen egin dituzten trikimailukin aldatzeko Urdaibaik izan dauen babes ofiziala, bere nahi kapitalistak aurrera eroateko. Ados ez gauzen arlo guztia moduen, herri movimendu beti da garrantzitsu eta gaur kontra egiteko beste atxaki bet eta zemeta herritarri hau batu, danontzatu beto. Kauza hon bat, kauza eder bat eta lortzen dugun, hemen parte hartzeko deitu zidaten, kanta bat lurra kantatzeko eta pozik, eta ikusten da hemen jende gaztea asko, adinekoa mordo bat, kauza eder bat. Oin dela urte batzuk Euskal Herriak gelditu zauen Lemoiz, eta gaur hemen esan behar dugu oso sendanok, oso zen, Urdaibai ez dagoela salgai. Urdaibai saltzen dauz, biosfera reserva hau, turismoan eskuetan, jeusten da. Beste ekinbide garrantzitsu bat izan dugu asteburuan, milaka herritar eta euskaltzale elkartu zituen Nafarroa oinezek Nafarroko ikastolen festak. Zangozan ospatu zen 2024ko edizioa festa eta aldarrikapen giroan. Zangozako ikastolak aurtengo Nafarroinez festa hartu du, eguraldiak lagunduta milaka pertsona elkartu dira giro paregabean. Goizean Nagore Oria Zangozako ikastolako zuzendariak eta Carlos Arcellus ikastolako lehendakariak hasiera eman diote festari irekiera ekitaldian. Lau argi piztu dituzte Nafarroinezen aurtengo helburu bakoitzeko bat. Kalitatezko hezkuntza euskalduna, auzolana, jasangarritasun energetikoa eta baliabideak. Lekuko aldaketa ekitaldian berriz Zangozako ikastola sortu zuten lagunak omendu dituzte. Batzarra osatu zuten gizonak eta etxea eta seme-alabak zaintzen geratu ziren emakumeak. 2025ko Nafarroinez, Paz de Zigamde ikastolak hartuko du 3. Hiruguneen banaketari dagokionez, piztu, mintzatu eta gozatu gunea egon dira. Egitarau oparoa izan da eta adin guztietarako ekintzak izan ditu.
Kontzertuei dagokienean, oholtzara igo dira besteak beste ibilbedi, anari, leiotikan eta kaleko urdandak. Egun guztian, ibilbidean zehar ibili dira gainera gaiteroak, txarangak, txuntxuneroak eta bar. Erronkak ere protagonismoa izan du, Tafallako ikastola garaile izan dena, gozamen orokorra ekarri dute. Eta 3 eremuetako jarduerak eta kontzertuak arrakastatsuak izan dira, ikusleen harrera bikainarekin. Antolatzaileek oso positibotzat jo dute Nafarroinez 2024 garapena. Bertaratutakoen konpromisoa eta jasotako babesa eskertu. Duela 2000 urte baino gehiago idatzitako inskripzio paleo-hispaniko bat aurkitu du Nafarroko kultura zuzendaritza nagusiko ikerketa taldeetako batek Aierdi 8 meategian lantzeko mehatzeremuan. Hala jakinarazi du Nafarroko gobernuak gaur zabaldutako ohar batean. Bertan zehazten denez, Nafarroko iparraldean ezaugarri horiekin egin den lehendabiziko aurkikuntza da eta Iberiar penintxula osoan meategi barruan aurkitu den bakarra. Halaber, oharrak dioenez, bilduma paleo-hispaniko batean 3 inskripzio aurkitu dituzte eta ikertzaileen transkripzioen arabera IKAE edo IGAE irakur daiteke. Aurkikuntzaren lekuan kontuan hartuta bertan lanean ibili diren adituek uste dute inskripzioak baskonikoak izan daitezkela. Arazo teknikoak izan ditugula dirudi, baina aurrera jarraituko dugu. Bilbon pasaden uztailan jarri zen martxean Donostian datorren urtarrilaren batetik aurrera izango da abian eta orain Gasteizko udalak Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburua 2025an emisio txikiko eremua ezarriko duela jakinarazi du. Gasteizko udalak 2025an martxan jarriko duen emisio txikiko eremuari buruzko zehaztasunak eman ditu. Tokiko gobernu batzordeak eremu horretara sartzeko ordenantza arautzailea onartzen denean, lehen fasea 2025an bertan abiatuko da. Fase honetan, Gasteizko alde zaharrean eta zabalgunean mugatuko da autoen zirkulazioa. Zenbait salbuespen kontuan hartuta ala nola egoiarrak, negozioetako ibilgailuak, zamalanak edo mugikortasun urriko pertsonen ibilgailuak. Egoera hauetan dauden ibilgailuetako titularrek izena eman beharko dute eremuan sartzeko baimena eskuratzeko. 2027an emisio txikiko eremua zabaldu egingo da, eta ingurumen etiketa ez duten ibilgailuei sarbidea debekatuko zaie. Udalak errenta mailari eta erretirotik gertu dauden profesionalen ibilgailuei buruzko salbuespenak aurreikusi ditu fase honetan. 2030erako B ingurumen etiketa duten ibilgailuen zirkulazioa debekatzea aurreikusi du Gasteizko udalak. Eremua 30 kamaren bitartez kontrolatuko da eta arau hauste larritzat hartuko da baimenik gabe zirkulatzea. Izan ere, larritasunaren arabera, 80 eta 200 euro arteko isunak jarriko dira zirkulazio baldintzak ez baldin badira errespetatzen. Gipuzkoako Foru Aldundiak Juan Jose Agirre artxibozaintz beneditarra omendu zuen pasaden ostiralean Lazkaon. Bertan dago kokatu artxiboa zeinaren sortzaile izan zen Agirre. Gipuzkoako Foru Aldundiak omenaldia egin dio Lazkaoko beneditarren artxiboaren sortzaileari, Juan Jose Agirre Begiristaini, Euskal Herriko memoria historikoa eta egun gauzatzen eta zaintzan egindako lanagatik. Lazkaoko beneditarren elizan egin dute ekitaldia, izaera herrikoia izan du eta asko izan dira bertaratu direnak. Artxibozaina hunkituta eta eskertuta ikusi dugu. Eskerrik asko gaur hemen nirekin egoteagatik zenbat aurpegi ezagun. Lazkaoko beneditarren artxiboaren sortzaileak Agirrek menderdi baino gehiago darama euskal kulturarekin eta politikarekin zerikusia duten dokumentuak kontserbatzen. Dokumentu horietako asko diktadura garaian jaso ziren, zentsura eta klandestinitate garaietan. Importantzia ematen niola paper txikienari ere. Importantzia ematen ez hitzaionean. Horiek biltzen hasi nintzan. Kalean azaltzen ziren papertxoak, pegatinak, kartelak, mota guztietako aldizkariak,
Eider Mendoza diputatu nagusiak adierazi du Euskal Herri osoak nabarmen egin duela aurrera azken hamarkadetan beren memoria historikoaren eta oraintsukoaren ezagutzan eta garapenean. Juan Jose Agirre bezalako pertsona eta taldeen lanari esker. Urte luzez egindako guztiari esker, Euskal historia ezagutzeko ezinbestekoa den artxibo eta dokumentu funtsak garatu eta zaindu duzu. Euskarari, euskal kulturari eta herrigintzari izugarrizko ekarpena egin diozu. Gure herriko memoriaren bidegile eta artisau izan zara jostun eta zara, aita Juan Jose, bidegile eta artisau oso fina. Diktaduran bakardadean edota mehatxuen gainetik jarraitu du lanean Agirrek. Herriaren historia eta azken hamarkadetan gertatuen guztia ezagutzeko ezinbesteko funtsa sortuz, artxiborik gabe ez baitago memoriarik. Nazioartean ekialde hurbilera gerturatuko gara beste behin ere. 150 pertsona hil ditu Gazan pasaden asteburuan Israelgo armadak. Libanoko hiriburua ere bombardatu dute sionistek eta argitara irten da Iran airez erasotzeko intentzioa duten adierazpenak ere. Hauexek dira jaso ditugun berriak, bakiz informazio gehiagorako sartu hamaika.eus atarien. Arratsaldona pasa.